Beti gustatzen zait nire komunak garbi egotea. Horregaitik nire sekretua da produktu hau erabiltzea. Egunero erabiltzen dut komuna garbia eta brillantea uzten duelako. Eta aholku gehiago nahi badituzu bilatu ezazu zure etxea garbitu.comen. Indartsu sentitu nahi baduzu eta zure helburuak lortu nahi baldin badituzu etorri Gimena. Urari iraunkorra, despistei iraunkorra, musuei iraunkorra, permanentea. Begira nola erruratzen dio Scooby, ala zenbat buelta ematen dituen. Begiratu ze abiadura daraman. Harrigarria. Uala! Ze Nancy polita! Arrosiko Nancy da, sorpresa musuak. Bere musuek ametsa egiten zaituzte, eta horregatik denek musu eman nahi diote. Zuk ere amestuko duzu Nancy sorpresarekin. Beti gustatzen zait nire komunak garbi egotea. Horregatik nire sekretua da produktu hau erabiltzea. Egunero erabiltzen dut komuna garbia eta brillantea uzten duelako. Eta aholku gehiago nahi badituzu bilatu ezazu zure etxea garbitu.comen. Indartsu sentitu nahi baduzu helburuak lortu nahi baldin badituzu etorri Gimena. Urari iraunkorra, Despistei iraunkorra, musuei iraunkorra. permanentea. Ira nola aurreratzen dion Scooby-ti. Ala zenbat buelta ematen dituen. Begiratu ze abiadura daraman. Harrigarria. Uala, ze Nancy polita. Arrosieko Espainietakoa. Nancy da sorpresa musuak. Bere musuek ametsa egiten zaituzte. Eta horregatik denek musu eman nahi diote. Zuk ere amestuko duzu Nancy sorpresarekin. Ikusten den bezala, Gauzak ez dute generoik izan behar. anuntzioak ere ez. Mikromatismoa Ikusarazi nahi dugu. aldatu ahal izateko.